Gabon jaun andreok, Euskal Herritik, Euskararen lurraldeetatik, hizkuntzaren egoerari begiratuko diogu gaur Paul Bilbaurekin, kontseiluko idazkari nagusiarekin. Begi bat Amerikatako Estatu Batuetan dugula, hain zuzen erean milaka eta milaka Euskal gizon emakumeek eta dagoeneko Amerika hartu direnek eutsi baitiote hizkuntzari, eta gaurko honetan Obama eta Romneyren arteko hautua egin behar dute. Olatzarri eta bertan da, eta berarekin bat egingo dugu berehala. Eta ara begira jarriko dio gaur Joseba Barandiaranek Adrian Zelaiari puntua. Azpimarra egiten Gaizka Aranguren, Eider Alkorta eta Eguzki Urteaga, eta Iruñean dago gure zai Juan Cruz Lacasta, Euskal Herria Irratiak bihar duen 25. Urteurruneko festa dela eta aste artea da. Azpimarra gehiago hasi egingo gara. Bestalde, telebistek lehenengo sondeoak, hautes kolegioak itxita gero emango dituzte. Zerbait aurreratu da, susmoren bat aurreratu da, edo zerbait jakiteko aukera izan dezue orain baino lehen? Ba, oraindik ez dituzte atera, hauteslekuak itxi arte sondeo horiek ezin direlako atera, naiz eta toki batzuetan hauteslekuak itxi dituzten eta dagoeneko boza kontatzen hasi dira, baino ezin dute oraindik emaitza horiek eman. Beraz, telebistek itxaron egingo dute lehenengo hauteslekuak itxi arte. Joseba Barandiaran, gaurko honetan zuk puntua, hain zuzen ere, Ameriketako Estatu Batuetara begira jarri behar diozu Adrian Zelaiari, ezta? Bai, hortan genbiltzan, ez? Obama eta Romney eta Obama, antzekoa ote dute ekonomiarako plana? Bueno, principios es principios esetxez esan behar dugu. Praktikan zer gertatuko da ikusiko dugu. Ziurazki Obamaren kasuan errazago da esatia, bat ez be, hor jarraipen hildo batean dagoelako, oraingo lehendakaria dalako. Baina Romneyren kasuan apur bat ezberdin izan leike arlo politika, aurrekontu politiketan batez ere. Alde batetik gertatu leikelako defentza aurrekontuak apur bat gehiago sustatzia eta beste gastuak gehiago murriztea. Horri da apur bat aurrekusten alko, bai eta sarreren aldetik zer gehin jaitsiera bat. Horri da principios programan agertzen dena. Egia da ere, historikoki azken 20 urteetan batez beha eta gai errepublikarrek kampainan esan dutena eta gero gindamena oso gauza ezberdinak izan direna. Eta defizit handienak eta gai errepublikarrek edo presidente errepublikarrek sartu dutela. Esan behar da ere, hori ez dala ziurazki importanteena aurrengo urteetan. Kontuetan hartu behar dugu, adibidez, Obamaren politikekin, nahiz eta aurrekontu politika edatzaile bat jarraitu, garrantzitsuena izan da jarraitu duen politika edatzailea, baina politika monetarioaren arloan. Hau da, Reserva Federalaren bidez, jelkitako moneta espantzioaren ondorioz. Asko hitz egiten da, ekonomia sustatzeko programetaz, Estatu Batuetan, baina programa guzti horiek izan dira gutxiko gorabehera bilioi bat, eta bestaletik, Banku Federalaren, Reserva Federalaren bitartez jarritutako politika edatzailea 6 bilioi, gutxi gorabehera. 6 bilioi, bueno, eta errezkate politikekin jarritu diren beste prozeduraekin gehiago. Baina ikusteko benetako arazoak nun dauden, ikusteko zifra horiek kontutan hartu behar direla. Bat ez be, Estatu Batuen erronkari funtsezkoena, mendebalde osoarena, lotuta dagoelako zorpetze mailarekin. Eta hor, pauzu oso txikiak eman direan mendebalde osoan, zorpetze maila apur bat jaizten lortu duten bakarrak izan dira apur bat Estatu Batuak, Australia eta Hego Korea, baina 1,5ean gutxi gora bera bakarrik. Orduan gutxi gora bera bost urte hauetan bardin dagoz. Politika batzuk eta beste batzuk porrota egiten ari dira bai Europan eta bai Estatu Batuetan. Eta hori horrek esan gura dau, prinzipioz arlo finanziarekin eta arlo eta politika bankeroekin lortutako lan hildoak importantenak direla, eta hor ziurazki ez dira egongo aldaketa hundirik errepublikarrak edo demokratak irabazi azkena. Nik datu bat emateagatik deigarria iruditzen zaialako, ez? Estatu Batuen defizit publikoa da Espainiaren parekoa, eta Espainiaren defizitaria inbeste buelta ematen diogun honetan, deigarria behintzat bada, ez dirudi Estatu Batuen larrialdi egoera edo hortaz egiten den irakurketa hain txarra denik, baina datua hor dago.
Parisen geratu behar dugune batez, eta Adrian eta Joseba zuen laguntzaren nahi nuke, gaur jakin dugu 2014 urtean bezaigoko dala Frantzian ere, Ego Euskal Herrian pairatu dugu ia bezaren igoera, eh? Baina hau badator beste azterketa eta beste nolabaiteko plan batetik edo. Hori da, zeren 2013ko aurrekontu proiektua ja proposatu zen, eta hor aurre ikusten da, bazken finean, rekorteak izango direla 33.000 milioikoak. Horren helburua da, defizita, hemendik gutxira, 103ra eramatea. Orduan, helburua hori zen. Hor, gertatzen ari dena da, atzo bertan, Louis Gallois, bera izan zen, SNCF-eko burua eta EADS-eko burua ere bai, eta beri informe bat eskatu zaio kompetitibitatearen inguruan. Eta Frantzian badago benetako debate bat, zena ikusi da azken 10 urteetan Alemaniarekiko diferentzia handitzen joan dela. Alegia, Alemaniak lortu du kompetitiboa izatea, gehiago esportatzea, bere langabezia jetxi araztea, hazkunde ekonomiko altu bat eukitzea, eta Frantzia aldiz atzean geratzen ari da. Horren inguruan, egin da diagnostiko bat, eta Louis Gallois atzo 22 proposamen egin zituen. Eta hainbat oso proposamen diferenteak dira, azken binean, kompetibitatea lortzeko bi modu daude. Bata da, kostuak mugitzea, gutxitzea, eta bestea da, innovazioan eta kalitatean inbertitzea. Eta orduan, Louis Gallois egiten ditu proposamenak horren inguruan. Baina noski, proiektu guzti horiek finantzatu alizateko, dirua behar da. Eta orduan, 2014ko presupostoetan aurre ikusten da besteak beste beza igo ingo dela. Orduan, goiko tramoa da 19,6. Hori 120ra pasako da. Erdiko tramoa 7tik 10ra pasatzen da. Eta beko tramoa 5,5tik 5era jetxi egiten da. Orduan, hori azken finean ez da lotu behar hainbeste defizita murrizteko gogoari, baizik eta Frantziari kompetitibitate gehiago emateari. Bai, Andrean? Bai, oso ondo azaldu du Eguzki, ez? Eta bestalde batetik, kezka nagusian ikuste dut enplegu sorrerarekin dagoela, ez? Frantzian, azken finean, naiz eta ia den lehiakortasuna eta barra honditu nahi dela, lehiakortasuna honditzeko gakoa ikusten da industrian enpleguak sortzeko dagoen zailtasun hortan, ez? Eta orduan hori nola lagundu, besteak beste, bezak eman dezaken diru horrek lagundu lezake pixkat Alemaniako eredua kopiatzen. Frantziak baditu multinazionala handi oso indartsuak, baina falta zaiona da Alemanian dagoen enpresa txiki eta ertainen hornitzaile sare indartsu bat esate baterako, ez? Eta hori lortzeko besteak beste, Gallois proposatu ditu formula batzuk, nagusiki kotizazio soziala jaistea, baina badirudi akaso Hollandek beste nabardura batzuk egingo dituela eta kotizazio soziala jaitsi ordez, horrelako kreditu fiskal bat emango diela enpresei, sortzen duten enplegu kopuruaren arabera, ez? Kopuru eta kalitatearen arabera nola esateko, ez? Baina kezka hor dago, 103ra defizita jaitsi behar hori ere hor dago, eta egin batean bezaigo eta kotizazioa soziala jaitsi Galuaren proposamena Espainian ere egitekoa zen, bere garaian Rajoikala hitz eman zuen, baina azkenean egin zen bezaigo bai, baina kotizazioa soziala jaitsi ez. Horixe galdetu den izuen zaderian, kanpotik ikusita bi kasuetan bezaigotzea da, baina berdin duan laitezke kasu bat eta bestea. Eta azken batean Ego Euskal Herriari eta Ipar Euskal Herriari eragingo diona. Nik uste du importantea da, danok konturatzea dauden arazoak ez daude bakarri lotuta herrialde konkretu batzukin. Espainiarekin, Italiarekin eta bizeta Europa osoa, mendebalde osoa dagoela sartuta antzeko arazo batzukin. Zuk lehen esan duzu moduan, defizita. Espainia eta Estatu Batuetan antzekoa da. Egia da, eta zorpetzea publikoa neurtzen badozu, itxuraz. Oso arrazo ikaragarria dela egoaldeko herrialdetan, iparaldeko herrialdetan ez da horren ezberdin ez dago. Ikusi behar da Frantzian ea zer gertatzen da, zega gauza bat da Gallois esan dakoa eta beste gauza da Hollandek zer egiten dagoen hemendik aurrera. Hori da, txosten bat. Besterik ez da. Holanden helburuak antzekoak dira. Lehiakortasuna berreskuratzea, defizita murriztea, baina horrein arte planteatu duen estrategia beste motakoa izan da. Motelagoa edo apurka helburu horiek lortzearen aldekoa. Txosten bat agertzeagatik, beste planteamendu ausartagoak edo gogorragoak planteatzeagatik aldatuko da estrategia horiek. Baina gota, atzo txosten orkestu zen, gaur lehen ministroak erabakiak anuntziatu ditu.
gaur bertan, osea, bihara munean. Eta orduan, txosten horretan zauden hainbat proposamen bere egin ditu. Eta konpromiso hartu du 2014an ja aplikatuko zituela. Legia, atzo txosten batzen bakarrik, gaur egun ja erabaki politikoa dira. Ja, behin negaratuta dago. Gaizkaran guren, mila esker gurekin izateagatik, Eide Alkorta. Gatik. Eskerrik asko etortzeagatik Uzki Urteaga, zer esanik ez. Paul Bilbao, mila esker, gurekin etorri, zure asmo eta nahi guztiak eta aldarrikapen guztiak mai gainean jarri eta gero gainera gure tertulian geratzeagatik. Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaia datorren astean ikusiko zaituztet. Jaun Andreak, mila esker izan diguzuen arretagatik, ohar bat, bai, bihar azpimarra izango da, baina bihar azpimarra atxaleko zazpiterrietan izan beharrean, arratxaleko zazpietan izango da, gero saskibaloia dagoelako, beraz, arratxaleko zazpietan, zuen zain izango gara, ondo izan bihar arte.